kaso ongietorria nahasten problemak egingo ditugu. Eta hortarako hemen dugu bere definizioa. Nahastearen prezioa berdin euro guztiak zati litro kilogramo guztiak. Hori jarraituz, hasiko gara problemak egiten. Honela dio, bi olio mota nahasi dira. Bata 3,15 euro litrokoa eta bestea 2,30 euro litrokoa. Lehen motako 20 litro, bigarren motako 30 litroekin nahastu baditugu, zenbat euro kostatuko da nahaste litroa. Orduan, jarriko dugu datua bentzat, lehenengo olio mota eta bigarren olio mota. Eta zer datu ditugu? Lehenengo olio mota, zer da bere prezioa? Prezioa da 3,15 euro litroko. Eta zenbat litro ditugu? 20 litro. Bigarren olio mota, ze preziokoa da? 2,30 euro litroko. Eta zenbat litro ditugu? 30 litro. Orduan, datu guztia jakinda, erabili dezakegu bere definizioa. Nahastearen prezioa. Berdin, jartzen dugu, zatiki batan, euro guztiak. 20 litro nahastu behar ditugu, 30 litrorekin. Horan, 20 litro baldin baditugu, eta litro batek, edo bakoitzak, balio badu 3,15, zer egin behar dugu? 3,15, 20 aldiz, ze 20 litro ditugu. Eta gainea, prezioa ugaritzen da gehiago, ditugulako 2,30 euroko litroak eta 30 litrorekin. Hau da, kostatuko zeuna, diru guzti hori. Eta behan jarri ditugu kilo edo litro guztiak. Kaso eta litroak ditugu 20 litro eta 30 litro. Horra, batu beharko ditugu 20 litro eta 30 litro. Ikusi duzun bezala, egin duguna izan da. Goian, prezioak, diruak, eta behan litroak. Orduan, hau neko erresa da. Jartzen dugu 3,15, bider hogei, gehi 2,30, bider 30, eta gelditzen zaigu 1,32. Eta zatitu behar dugu 50-ekin. Eta ateratzen da, orduan, nahastearen prezioa izango dela 2,64, goian zer dira euroak. Eta behan litroak. Hau da, nahastearen prezioa. Bigarren problema irakurriko dugu. Zer proportziotan nahastu behar ditugu ogia egiteko 1,80 euro kiloko gari irina eta 2,25 euro kiloko arto irina. Zertarako nahastean 1,81 euro kilokoan saldu ahal izateko. Eta galdetzen digute proportzioa. Zer proportziotan? Hoi da izklabea. Badakizu proportzioa zatiki bat dela, ezta? Arrazoi bat esan behar dugu modu honean. Horrela, etorla, zenbaki bat eta adibidez, bi eren, horrek esan nahi du, 2 kilo gari irineko, 3 kilo hartu irin, ezta? Edo alderantziz, eta bat. Jakin bat dugu, bi zenbaki hori, proportzioa. Hortarako, gauza gutxi dakizkigu, baina dakiguna jarri batko dugu, ezta? Lehenengoa, gari irina. Jarriko dugu, gari irina. Prezioa. Badakigu zen baden, bai, 1,80 euro kilogramoko. Eta zenbat kilo diren ez, orduan jarri batko dugu izki bat, isa. Ez dakigu zenbat kilo, isa.
Orain, hartu irina. Badakizu taloak egiteko eta erabiltzen dela. Prezioa 2,35 euro kilogramo bakoitzeko. Eta zenbat kilo ez dakigu. Jarri behar dugu, ez dakigu. Eta orain, nahastea, bakigu ez da, nahastea, prezioa, hori bai, 1,81 euro kilogramoko. Datua jakin da, guazen definizioarekin. Nahastearen prezioa berdin, horren hau jarko dugu, 1,81 berdin, euroak, euroak. Zenbat kilo gari ditugu isa? Eta bakoitzak zenbat balio du? 1,80. Orduan, zenbat euro dira? Behin bako dugu, 1,80 edo 1,8 bider isa. Eta hartu irina, bat bako dugu. Zenbat kilo ditugu? Eta bakoitzak balio du 2,35. Orduan da, 2,35 bider i. Eta, zatitu behar dugu zenbaki batekin. Norekin? Kilo guztiak. Zenbat kilo ditugu? Isa eta i batuta. Biak batu behar ditugu. Hori jakin da, hurrego pausoa da ekuazio hau isuatzea. Orduan, zatitzen nahi dena, ni jarriko dut honi parentesi bat, pasatuko dut bidertzen. Gizuen parentesia jarrietikela, ez da? Orduan, 1,81 bider isa gehi berdin 1,8 isa gehi 2,35 i. Orain, nola kentzen da parentesia? Banan bidertzen, ez da? Horrela. Izango ditzake 1,81 isa gehi 1,81 i berdin 1,8 isa gehi 2,35 i. Orain zer egingo dugu? Adibidez, egin dezakeguna da, isakin elkartu eta iak iarekin. Hemen isak gehiago dago hemen baina, horrek ekarriko tonera. Izango zake, 1,81 isa, kendu 1,8 isa. Eta iari, hemen gehiago dela, 2,35 i, kentzen diot, hauek, pasatzen dira, bestaldera, kentzen. 1,81 i. 1,81 ken 1,80 da 0,11 isa, berdin. 2,85 ken 1,81 0,44 i. Orain, egin behar duguna da, isa eta i alde batera eraman. Eta koefizientek beste aldera. Zatikia bezala usteko. Orduan, egin dezakeguna da, isa horre eraman, bidertzen ari da, ez da, beste aldera zatitzen. Orduan, geldituko litzake goian i eta behan isa. Eta hemen, goian geldituko litzake 0,11 eta hau, bidertzen ari delako iarekin, pasatzen dugu zatitzen. 0,44. Bueno, hau, zer egin dezakegu? Biak, bider eun. Orduan, da, 11 eta 44. Eta simplifikatuta laurden bat. Orduan, horrek esan nahi du, proportzioa izango izakela laurdena. Horrek esan nahi du, hartu irin kilo bakoitzeko, bota behar ditugula 4 kilo gari irin. Hau da, proportzioa.